daukagu gurekin, ziztaka proiektua azaltzeko eta elkarrizketarekin hasteko, azaldu iguzuen, nondik dator horri ideia hau? Ideia hau sortu zen, urte terdi edo atzera egiten, bildu ginen, euskararen eta kulturaren inguruan, hausnartzeko, hitz egiteko pixkanaka, ezta? Ideia ez dakit oso argi genuen, baina hasi ginen pixkanaka salseatzen, Irunen ze egoera zegoen, euskarak ze egoera daukan, kulturak ere, eta hemen, elkartu ginen eta heldu ginen konklusio hortara, Irunen behar dela plaza bat, behar dela espazio bat, bi hauek sustatuko dituenak eta bi hauek elkartuko dituenak eta benetan erdigunean jarriko dituenak. Azken finean, azaldu zuen moduak, euskara eta kultura erdigunean jartzen dituen proiektua da, ez? Bai, hori da, Magik ongi izan duen bezala, guk batez ere ez, pixkat euskaratik, ez? Euskararen gainen alako, kezka bat genuena nola bat elkartu ginen eta hartu ginen, euskaraz gainera kultura edo kultura ekimenak ere zutralako gabezia bat Irunen, ezta? Eta hartu ginen, gabezia horren nolabait jatorean edo bazegoela, nolabait esaten espazio baten beharra. Ez dagoela espaziorik, edo, gure ustez, halako espaziorik batak zein besteak asetuko lituen, ez? Horrexegatik hain zuzen ere, uste dugu espazio baten beharra dagoela, eta espazio horrek euskara eta kultura ardatz behar ditu. Azken finean, proiektua aurrera eraman aurretik, irungo elkarte desberdinekin harremanetan jarri zarete ez, abesa abitzeko, ez? Hori da, esan bezala, urte luzez egon gara, 8-10 bat lagun, pixka bat proiektua marrazten eta pentsatzen, ideatzen, gauza ezberdinak ikusten eta behin erabaki genuenean proiektua aurkeztea, orduan hasi ginen pixkanaka Irungo eragile ezberdinekin, orbanako ezberdinekin eta bilerak egiten, ea gure ideia zer iruditzen zitzaien, ez? Azkenean 10 pertsonek izandako ideiatxo bat edo izan zen hasieran, baina pixkanaka ikusi dugu hainbat eragile ere gurekin ados daudela eta ideia bera konpartitzen dugula jende askok. Aurretik hirian badira, bai kultura, bai euskara bultzatzeko asmoa duten elkarte ezberdinak, zertan desberdintzen zarete zuen? Nistut ezberdindu ez dela ezberdina garene, baizik eta helburu ezberdina dugula, ez? Guk hori batez ere jo dugu, bai kultura eta bai euskara sustatuten eragileen gana, genuen diagnosi hori konpartitzeko eta ikusteko haiek ere bat egiten ote zuten diagnosioekin eta soluzio bide nagusiarekin, ez, espazio horren beharrarekin. Eta egia esan, harrera oso ona izan du gure ideiak, baina gure helburua da egitasmo hau sustatzea eta aurrera ematea. Guk ez dugu bestelako helbururik eta gurean denok dute kabida. Eta guk elkarlaneako eta denon artean eraiki beharreko proiektua da. Ziztakak sustatu du, ziztakatikan nolabait sortu da, baina hau gero irundar guztiok egin beharreko gozat, irungo hiritar guztientzako, denon mesederako baita egitasmoa, ez soilik guretzat. Proiektuari zabalpena ematen hasi zatetzera da, hainbat hiritar foro antolatu dituzue horretarako, nolako emaitza izan dute? Egia esan bikaina, harrera zoragarria izan dute. 2 foro egin ditugu, bat urtarrilaren 9an egin genuen, bestea otsailaren 6an, hori hilabeteko tartea utzi genuen. Lehenengo foroan 45 bat lagun elkartu ginen, gela bete genuen, gaur egungo segurtasun hori guztiak kontuan hartuz eta gela bete genuen. Perfil ezberdineko jendea etorri zen gainera, hori guretzako izugarria izan zen. Eta hilabete beranduago lortu genuen berriro ere gela betetzea. Jende gainera aurpegi ezberdinak ikusi genituen, eta jendea gogoz eta ilusioz etorri zen gainera foroietara, eta guretzako parioberik ez dago. Azken finean, herri ekimenetik bultzatuko den proiektua izango da, ezta? Hoize, hobekio ezingo genuke izan da pixkat herritik sortuta eta herritik sustatu nahi dugu proiektua eta aurrera eraman. Horrego urratsak pixkat ikusi behar dugu, baina. Eta nola definituko zen dituzkete proiektu hau definitzen dituzten baloreak? Bai, balore, hainbat balore ditugu, hainbat gauza jarri ditugu mahai gainean hau aurrera ateratzeko. Alde batetik, kultura sustatuko duen espazio bat izatea nahi dugu,
eta euskararentzako ere arnasgunea izango den espazio bat izan dadin. Bi gauza hauek hori, aipatu bezala ardatz eta erdigunean jartzea nahi dugu. Ondoren parekidea sortuko dugu espazio hau, parekidetasunean eta berdintasunean oinarritutakoa izango da. Eta irundar guztiontzat ere izan dadin espazio bat non ongi etorriak sentituko diren, non bertan kultura kontsumitu ahalko duten, non euskera sustatuko den, eta horiek dira pixka bat horrela ardatz nagusiak izango liratekeenak. Eta proiektua garatu ahal izateko ez dakitu dela lankidetza edo kolaborazioa berezko duzu. Bai, orain arte herriko eragileekin, bai, egon gara harremanetan hitz egin dugu, eta gure helburua bada lehen aipatu duan bezala, gure ustez proiektu honek Irunek duen gabezi bati erantzuten dio, edo soluzio bide eman nahi dio, eta horrexegatik gure ustez Irungo udalak badu zeresana, behar bada zeregina, horrexegatik berandu baino lehen haiekin harremanetan jarriko gara, ea haiek ere guk egiten dugun diagnosiarekin bat egiten duten, alegia haiekin konpartitu nahi dugu egindakoa, haien iritzia jakin, eta aldela noski guk elkarlanean aurrera eman nahi dugun proiektu bat da. Eta behin bi hiritar foro hauek eginda, okerrezanago jendearen parte hartzea edo prestutasuna neurtzeko galdetegi bat abiatu duzu, ez dakit nola doan, zelako emaitzak izan dituen orain arte. Bai, otsailaren 6eko foroan zabaldu genuen, egia esan urtarrilaren 9ko foro horretan ikusi genuen jende askoren prestutasuna. Jende asko prest zegoela eskaintzeko denbora, jendea gogotsu eta hori asko gustatu zitzaigun, orduan erabaki genuen otsailaren 6ko foro horretara zabaltzea galdera, ez? Eta zertarako zaudete prest. Eta hor galdetegi horretan guk hainbat lantalde proposatzen ditugu, bai proiektu hau aurrera atera ahal izateko eta proiektuak aurrera egin ahal izan, hainbat lantalde sortzea da proposatu dugu, bai lantalde bat adibidez komunikaziorako, beste lantalde bat harreman birarekin jarraitzeko, eragileekin eta berriketan jarraitzeko, beste bat oraindikan proiektua definitzen jarraitzeko, asko dago oraindikan idazteko eta definitzeko, eta halako hainbat lantalde proposatu ditugu. Eta, erantzuna egia esan ere oso ona izan zen, badugu jendea prest gurekin lan egiteko, eta hori guretzako oso garrantzitsua da. Izan ere guztiztaka gara, baina ziztaka handia da, zabala da, eta denon artean lan egitea dugu helburu. Eta elkarrizketarekin amaitzeko ez dakit nola begiratzen duzuen etorkizunera, zeintzuk izango diren hurrengo urratsak? Hurrengo urratsak pixkat lantaldei erantzuten die, harreman bira, segitu behar dugu proiektu hau ezagutzera ematen, eta behin ezagutzera emateaz gainera babesa lortzea, ez? Nolabait ofizialki horretarako dokumentu bat sortuko dugu, jendeak elkartea ezin norbanakoek haien babesa, ez? Eman diezaioten egitasmoari, eta gero esan dugun bezala, udalarekin ere hitz egiteko gogotsu asmoz, haiei gure diagnosia eta egitasmoa haiekin konpartitzeko, eta batez ere ilusioz, etorkizunari ilusioz begiratzen diogu, uste baitugu proiektu honek badula Irunen errotzeko aukera handia. Primeran, mila esker nahi eta bainatu zuen proiektua gurekin konpartitzagatik. Zuri.